jaisten ari nintzela toki batzutan denbora galtzen nuela sentitzen nuen, da pentsatzen nuen, Londresen bezala, aukera jungo zait, aukera badoa. Baina behin helmugara iritsi eta bertan panelean denbora ikusi nuenean kriston denbora izan dut. Hor ja jakin nuen txapeldun olimpikoa nintzela. Zoramena, zantzan kriston zoramena, hainbeste amestutako, hainbeste landutako momentu hori egi bihurtu zalako. Gaur 4 urte ametsa egia bihurtu zen Maialen Txorrautentzat Rioko Joko Olimpikoetan.